Juan Martín Elespururen podcasta, Minpeko barik. Egunon, manifestazio dei batekin nator gaur. Hor kartelian ikusten dugunez, martxoaren 30ean, Gasteizen, goizeko 12etan, Iruña Beleia eta lema da, argitu ez untzitu. Eta, asko jakingo duzue, burruka horretan sartuta nabilela joan den 15 bat urtean, oindala 15 bat urteaz izan auzia eta oraindik hor jarraitzen dago. Nik uste dut oso importantea dela manifestazio hau, aurrez esaten dut, jentea animatzen dut berdaratzeko, izan be, Iruña Beleia txikitzen ari dira. Danon bekien aurrian eta inork ez dau ezer egiten hori gelditzeko. Begira, salaketak jarri ditugu, hainbat aldiz, argazkiak atera, bideoak atera, bialdu argazkiok eta sinadurak eta abar agintariei, arkeologoei, arantzadiri, herriontako intelektualei, politikoei, kazetariei, eta berdin jarraitzen dago, asuntuak. Txikizizioaren kronika, 2010ean agertu zen, eta orduan grabatutako bideo bat ikusiko dugu, oraintxe, zatitxo bat, luzeagoa da, izatez da. ...20 de julio de 2010. A las 12, apertura oficial del yacimiento de la nueva era de Iruña Beleia, según la Diputación de Álava. 11 de la mañana. La excavadora sigue vaciando el yacimiento hasta tocar fondo. Se llena un camión cada 7 minutos. Hoy es el cuarto día de excavación. A simple vista se puede apreciar la sofisticación de la misma. ...11 y 25 minutos. Dan orden de esconder la excavadora y los camiones. La excavadora se aleja a toda velocidad y se sitúa detrás de la loma. La prensa y las autoridades están a punto de llegar. 11 y 45 minutos. Llegan al yacimiento más de 40 coches entre prensa y autoridades. Entre ellos, el diputado general, señor Aguirre, y el vicerrector de la UPV, Ruiz Urrestarazu. Aprovechando la tregua, se graban estas imágenes que hablan por sí solas. Se observan estratos y estructuras arrasadas por la excavadora. En algunos lugares se llega a 1,40 m de profundidad. Ikusi dozu ezta, hori izan zen lehenengoa, kereila bat jarri genuen, auzitegiaren aurrean, eta atzera bota zuzkoen. Esanez, normala zela eskabazioetan eskabadora erabiltzea. Eta, hori etzan izan bakarra, 2016an beste bat egin zuten 6. sektorean, han ere jarri zen kereila, oraingo honetan Patxi Zabaleta abokatuaren bitartez da prokuradoreak eta behar ziren neurriak hartuaz, eta berdina. Da azkena izan da 2022an
berriro hasi ziren eskabadora bat sartzen beste leku batzuetan. Oin ikusiko dugu, begira, hau da 2025ean, barkatu 2025ean egindako txikizio baten argazkia. Argazki askoz ere gehiago dauzkagu, baina hori da bat. Ikusten duzu hemen 4 metro edo gehiago sakondu dutela zer baten alboko ate baten onduan, jarri genuen, hau da orain dagoen bezala, baina jarri genuen bere egunean oindala urte terdi bat salaketa bat, abokatuen bitartez, eta baita berdina, erantzuna berdina. Atzera bota zuten ez da aintzat hartu be. Gomendatzen dizuet ikustera, orain dela gutxi ateratako bideo bat, 2025koa da okerrezpanago, Iruña beleiaren txikizioa dokumentatzen. Hori ipintzen baduzue bilatzailean, agertzen da, eta bertan dago esplikatuta gaur egungo txikizioa edo zuntxiketa aztarnategiaren leku ezberdinetan. Honek dira 2010koak, da ikusten duzue, lehen bideoan ikusi duguna, hau da orduko zuzendaria, Julio Núñez, eta ikusi, nola, metro eta erdiko harria jo arte sartzen duten eskabadora, eta 2 kamioiren bitartez, nola eramaten dituzten zakartegi batera bertatik ateratako lurrak eta arrastoak eta estratoak, eta hor zegoen arkeologi gai guztia. Hemen ikusten dugu baita ikusteko ze tamaino daukan, ikusi hoxe da, hor dagoen pikatxoia, eta zela dabilen, eta hemen hor ikusten dugu, han egitura edo harri bateko eskabadorak egindako igurtziak, ikusten duzuen olako igurtziak, eta ezurrak motata eta bar. Bueno, hauxe da panorama, esan bezala, salaketak eta dokumentazioa eta bialdu zaie, behin da berrei, eta bialtzen zaie, bai Arabako Diputazioari, bai Jaurlaritzari, bai arduradun politiko eta kulturalei, eta alperrik izan da. Eta orduan, planto edo herri movimentu zabal bat espaldin badago, horrela jarraituko dute. Gauza bada, zerak benetakoak faltzuak diren, zerak bertako agertutako grafitoak. Pixka sakondu dugun guztiok esango nuke, garbi daukagu benetakoa direla. Baina, honek ez dauka zer ikusirik horrekin. Hau da, zuntxiketa eta zuntxiketa geratu ezagun. Eta honen berri seguru asko ez duzue izango egunkarietan, eta hau ez dabe iragarriko zerean, telebistan edo gure prentsan, eta horregatik da importanteagoa bertaratzea egun horretan, eta esatea planto, nahikoa da. Hau, geuk ez badu gelditzen, inok ez du geldituko. Eta oso importantea da aztarnategi hori, Euskal Herriaren historiarentzat, Euskararen historiarentzat, eta ez bakarrik Euskararen historiarentzat. Beste arlo askotarako be oso importantea da. Beraz, jaren
30ean Gasteizera. Ni ezingo naiz bertan egon, ze, beste kompromiso bat, aspaldi hartutakoa, eta Kaceresera duatloi bat gorritzera joan beharra daukat, eta baina, bihotzezan izango naiz.